goizeko 10 dire, eta hemendik aurrera, larun batero gongo gara zuekin, Ekai Zenterretik, ekonomiari buruz berbaiten, ekonomia oroar, ulertuta, euskal ekonomia batez ere, nazioarteko ekonomia zapur bat, eta oroar alden neurrian gaurkotasuneko kontuak aipatzen eta azaltzen. Hau dana, Bizkaiko Foru Aldundia eta Gipuzkoako Foru Aldundiaren laguntzari esker egiten dugu, bai eta Arrosa sarea, irrati sarearen laguntzari esker bebai. Gurekin konektatzeko, ez ahaztu, larun batero egongo garela, goizeko 10etan, 2 ordutako saioarekin, eta konexioa egiteko modurik zuzenena gure webgunea izango da. ekaiournal.info. Bertan topatuko dozue, zuzen saioan sartzeko lotura. ekaiournal.info. Horrere, gure albistekiko arpidetza egiteko aukira ikuiko dozue. Esan dugunez, 2 ordu hauetan, batez ere elkarrizketak eta gaien azalpena nahaztuko dugu. Ea danon artean eta danon laguntzarekin lortzen dugun zeuentzat 2 ordu hauek interesgarriak eta atseginak izatea. Besterik gabe, eskerrik asko dan hori gurekin egoteagatik eta goazen aurrera. Gaur hasiko gara kolaborazioarekin eta esan bezala astero izango da Ekai Zenterrekin batera egingo dugun kolaborazio hau. Ez dakite hasteko eta behin, gaian murgiltzeko zeren inguruko kolaborazioak edo egingo ditugun azaltzerik baduzun? Bai, gai ekonomikoak izango dira, hor batez ere, ez bakarri, baina batez ere euskal ekonomiarekin lotutakoak, eta hor ziurazkiko mimezino bat egingo dugu alde batetik gaurkotasun handiko gaiak, eta bestetik, segun horietan edo azken egunetan landu diren gaiak, baina estrategikoak direnak, garrantzi handikoak, naiz eta igual ez izan gaurkotasun handikoak. Baina jendearentzat interesgarriak direnak, beti. Hori da, ekonomia gainera askotan izaten da ere, asko entzuten dugu honen inguruan, baina bai bata bai bestea, eta kolaborazio honekin ere emango digu aukera gai horietan sakonago ere sartzeko eta sakonago aztertu ahal izateko. Adrian, ondo iruditzen baldin bazaizu hasiko gara gaurko kontuekin eta aipatu dugun bezala gaurkotasun handiko kontuak ere ekarriko ditugu bestelakoen tartean, lehenik eta behin pentsioen inguruan hitz egiten hasiko gara gaur, izan ere jarraitzen du pentsioen borroka horrek ere, eta etengabeko kontraesanak sortzen omen dira? Bai, azken egunetan oso gauza argia izan da. Konturatzen bajarie, aldi berean, Toledoren ituren delako bileran, erabaki bat hartzen da, adostasun osoaz, pentsioak hemendik aurrera, KPI, inflazioaren arabera, pentsioak igotxaren inguruan, eta bestaldetik egun bardinetan gobernutik, konkretuki ekonomia ministraren aldetik eta gizarte segurantzaren idazkari orokorren aldetik Octavio Granado, esaten da argita garbi KPI ez dela erreferentzia baliogarria pentsioak igotzeko, beste referentzia batzuk erabili behar direla, ekonomiarekin lotutak eta barrez.
Claro, horrek adierazten duzku neurri baten, Espainian, estatu Espainiarrean dagoen nahazketa pentsioen eztabaida. Gai hori garrantzitsua da leku guztietan, mendebalde osoan, zalantzarik ez. Baina Espainian bereziki nahazia da, nik uste dut, batez be komunikabideak duten jokaera. Komunikabideak Espainia oso kontratuta dago sektore finanzieroagatik, sektore finanzieroak iaia komunikabide haundi guztiak kontrolatzen ditu, eta sektore finanziero oso gogor jokatu dago azken urteotan, azken hamarkadetan pentsioen gaian. Etengabe beldurra modu artifizialean sortzen pentsioen inguruan. Beti eutxigarritasun edo jasangarritasunaren inguruan, jasangarritasun hori zalantzetan jartzen. Eta helburu oso argi batek, bankuentzat oso negozio importanteak dire, pentsio sistema pribatuak, eta pentsio sistema pribatu horiek sortzeko, ez da bi aldiz pentsatu beldurra sortu baina, beldurra sortzeko orduan. Eta orduan etengabe gabiltz eutxigarritasun ezaren inguruan modu artifizialean eta guztik proporzioik gabe beldurra sortzen. Claro, kontestu hori danok danon gane eukidau eragin ikaragarria, eta danon, nik uste dut giro guztietan, jende guztia, langileak, enpresariak, danak dagoz, konbentzituta, pensioak sostengatzeko, pensioak mantentzeko arazoak, jasangaitza bagoza da. Eta hori jakina erronka bada, baina ez komunikabideek esan daben beste. Argi dago, ertain epe luzera, erronka batzuk dago zala, pentsioen sistemaren inguruan, batez be jaiotze tasa ikusita, eta horrelako faktoreak kontetan hartuta, baina azterketa ezkorrenak ere, pessimistenak, ematen da bezen datuen arabera, kontutan hartuta faktore importantena, hau da, pentsioek, oroar ekonomian, hau da, barne produktu gordinaren gainean duten pisua, hor planteatzen diren bertsio pesimistenetan, igual igotzea Espainia osoan 11%tik 14%, 15%, 16%, gutxi gora bera. Baina, euste porcentaia horiek diren Europako hainbat herrietan erabiltzen diren porcentaiak, gastatzen ari diren porcentaiak. Beraz, egoera, serioa da, jakina, baina ez da inolaz ere katastrofikoa. Orduan, hori erreferentzia horiek oso importanteak dire gaia bere lekuan kokatzeko. Eta orain manejatzen ari den konzeptuaren inguruan, egia da, KPI apur bat referentzia artifiziala esan daiteke. KPI-ren arabera, ekonomia igual oso ondo doia, baina pensioak ez horran beste, KPI oda inflazioa igotzen ez dalako, edo alderantziz, orain zer gertatu da, pentsiodunak oso jarri da oso modu defensiboan, eta euren pentsioak babestu nahian, KPI-ren referentzia hartzen ari dire, aldarrikapen horietan. Baina ziurozki ikusita bai, Europako beste lekuetan gertatzen dana, soldaten bilakaera izan nik referentzia logikoena. Hau da, soldatek igotzen daben arabera, pentsioak bebai igotzea antzeko modu baten. Horrek suposatzen dago praktika epe luzera igotzea praktikan inflazioa baino apurua gehiago. Soldatak normalean epe luzera horrezatik bizitzen gara apurka, gero eta hobeto. Praktikan soldatak igotzen direlako inflazio baino apur bat hobeza. Eta Europako hainbat lekutan hori da erabiltzen den referentzia, eta hori da bebai egoera, koiuntura ekonomikoei modu egokian, pentsioen gastua bebai egokitzeko, erabiltzen den tresnarik logikoena.
Bota duzu, Adrian, egoera katastrofikoa dela esaten den arren ez dela hain latza eta jasangarritasunaren kontuan ere, badaudela beste hainbat faktore horretan eragina duela. Garrantzitsua da ideia hori buruan eukitzea pentsioen inguruan hitz egiten dugunean, ezta? Bai, nik uste dut hor komunikabideen eginkizuna funtsezkoa da gai honetan. Gauzak ondo azaltzeko eta gauzak bere neurrian aztertzeko. Konkretuki hor egoera edo azalpen katastrofista horiek gehienetan oinarritu dire oinarri oso faltsu baten. Oda, pentsinoak derrikorrez kotizazioan lotzean. Eta pentsinoak ez dira zergatik momentu konkreto bakoitzan egiten diren kotizazioekin lotu behar. Oso kontzeptu diferentiak dire. Oraingo pentsiodunen prestazioak edo pentsiodunek jasatzen daben diruak, ez da zergatik lotu behar oraingo gazteek ordaintzen dabenarekin. Hori da, oraingo pentsiodunen gastua da, oroar estatuak duen konpromiso bat, eta fondoiek ateraleik ez oraingo kotizazioetik, edo zergetatik, edo estatuaren beste diru iturrietatik. Beraz, esaten danean, pentsioak peluzera igual ez dira jasangaitzak, jasangaitzak dira, ala ez, beste gastu guztiak moduan. Defentsa gastuak, hezkuntza, osasungintza, eta bat. Jakina, ekonomia ondo badoia, produktibitatea ondo badoia, gasto sozial guztia jasangarria izango da, eta bestela ez. Baina hori oso modu artifizial proiektatu da beldur hori pentsinoetan, eta nik uste dut argi dagola horren atzean sektore finanziero eta sektore finanzieroen interesa. Bai. Pentsioen inguruan, esan dugun bezala asko entzuten ari gara azken aldian, pentsiodunak ere kalera ateratzen jarraitzen dutelako, honen ingurukoak asko jasotzen ditugu, eta orain esandako ideia hauekin ere, gehiago kokatzeko behintzat aukera ematen digu. Adrian, beste gai batzuetara ere pasako gara, sindikatuak eta interes orokorren inguruan ere hitz egingo diguzu? Bai, gai egun ikustu garrantzia handikoa dela, mai gaineratzea, eta konkretuki egun hauetan artikulu bat ikusi dugu gure komunikabietan Angel Toñak, sinatuta Angel Toñak, izan lan konsellaria, lan sailburua, jaurlaritzan, oso persona moderatua eta artikulu horretan, erakunde publikoen jarrera ekonomian eta gai sozioekonomikoetan azaltzeko orduan, bere diskursoan hitz egiten da, hor dokogu interes partikularrak eta gero interes generalak. Interes partikularrak enpresariak defenditzen dabenak, sindikatuak euren interes partikularrak, eta gero dago erakunde publikoak interes orokorrak babesten dituztenak. Eta nik uste dut hor oso modu nabarmenean okertzen dela. Eta batez be sindikatuak eginkizuna aztertzeko orduan. Zergatik, esatea sindikatuen interes partikularrak defenditzen dela, nik uste dut ez dela gauzak diren moduan aztertzea. Eta hor numeroak egin behar dire. Numeroak egitea, baina baizik ez da behar. Konkretuki, ikusten badugu, sindikatuak ze interesak babesten da. Babesten dabe, soldatapeko langile salariatuen interesak. Eta oin urte asko, soldatapeko langileak, ziren gizartearen parte importante bat, baina hor zeuden gizatalde asko, esparru horretatik kanpo geratzen zirenak, artesanok, artizauak, langile autonomoak, langabeko lan azaldi neto egiten ez zuten emakumeak, nekazariak, eta barrez. Baina kolektibo guzti horiek gero eta txikiago dire, eta ekonomiaren bilakaeraren ondorioz, soldatapeko langileak gero eta gehiago dire. Eta momentu honetan, Euskal Herrian, euneko lan eskuaren euneko 85 dira soldatapeko langileak, euneko 10 inguru autonomoa, euneko 5 inguru
dira enpresariak. Orduan, eta gainera joera hori gerotan amariago da. Herrialde aurreratuenetan, eskualde aurreratuenetan, 95% hori jada 95%. Orduan, joera hori ikusita, zeleko? Horreko enpresariek ordezkatzen dabe, enpresariek ezagutzen dabe, ezagutza asko dute, enpresei buruz, eta baina zer ordezkatzen dabe? Ordezkatzen dabe, gizartearen 100% hori. Sindikatuak ordezkatzen dabe 95% hori. Eta hori, interes horiek eta interes orokorrak oso bardintxoak dira. Azkenean, erraz, eta nik uste justo izateko, gauzak bere lekuan kokatzeko, esan behar da, sindikatuak dira, printzipioz ordezkaritzen aldetik, interes orokorrak ordezkatzen daben, modu naturalean ordezkatzen dituzten erakundeak. Beste gauza da, ordezkaritza hori ondo edo txarto kudeatzea, eta baina bere ordezkaritza hori da, argitak argi. Esatea sindikatuek interes partikularrak defendatzen dituztela beraz trampa bezala izango litzateke. Claro, horri gero adibidez hori desbideratzen dau. Bai. Azterketa. Iritzi bada, ez da iritzi bat. Hori da, interes orokorrak defenditzen dituztenen iritzi oso importante bat, eta oso kontuta hartu beharrekoa zentzu horretan. Gero adibidez, erakunde representatiboak antolatzeko orduan bebai, hor sortzen da norabaiteko distorsioa, ez da? Batzorde ekonomiko eta sozialak adibidez, ez? Batzorde horietan, hor biltzen dire, sindikatuak alde batetik, enpresariak bestetik, eta beste motako erakundeak bestetik, bai? Hori ordezkaritzaren aldetik desproportzionatuta dago. Gauza bada, enpresaria entzun behar zaie, euren iritzi tekniko importantia dalako, eta ezagutza asko dutestelako jakina enpresen bilakaerari buruz, baina ez ordezkaritza moduan, ez ordezkaritzaren aldetik. Ordezkaritzaren aldetik argi dago, ordezkaritza herrikoi hori langileen ordezkaritza, eta beraz, esan leike argita garbi, hiritarren ordezkaritza sindikatu bat dute. Bueno, deklarazio horien ondoren ere, kontu hauek argitzea beti ere oso ondo etortzen da, eta esan bezala beraz, sindikatuak interes orokorrak defendatzen dituztela ere, esan daiteke, izan ere ordezkaritza, benetan interes orokorrena izaten delako. Adrian, azken gai bat ere, komentatuko dugu gaurkoan, Espainiara begira jarriko gara, Espainiaren zorraren 25% Europako Banku Zentralaren esku dagoelako? Bai, oso gai oso datu interesgarria da. Ze azken datuen arabera, Europako Banku Zentralak badeko 256.000 milioi Espainiako zor publikoan. Horrek, esaten eskut, hori da, gutxi gora bera, zorraren 25% baino gehiago. Horrek esaten eskut, alde batetik, 100 punturaino, heldu den azken urteotan Europako Banku Zentralaren politika edatzaile, politika expansiba hoien garrantzia, zor hori nondik dator? Zorri dator bankuetatik. Zer egin dau Europako Banku Zentrala? Teorian, argumento diferenteak, arrazoi diferenteak aipatu bide politika edatzaile horiek babesteko orduan, beti arrazoi makroekonomikoak, deflazioari aurre egiteko, krisi ekonomikari aurre egiteko, eta baina hori oso neurri txikian eginda. Praktikan eginda neurri handi batean izan da bankuei laguntza emotia. Hau da, 2012an gutxi gora bera, eta amaitu ziren bankuen erreskate zuzenak, gobernuek egindako erreskate zuzenak, arrazoi ekonomiko eta arrazoi politikoen gatik, eta baina orduan hasi izan, modu izkutuan erreskate hori politika monetarioen bitartez. Hau da, Europako Banko Zentralak jaultitako diruaren bitartez. Eta neurri horien artean, politika edatzaile horietan, egin dabena modu sistematikoen bankuen inbertsio arriskutsuak erosi. Bankuen inbertsio arriskutsu horiek geratu dira neurri handi baten Europako Banko Zentralaren esku. Orduan, horrek zen esan nahi dau, alde batetik
operazio horiek baloratzeko orduan, bueno, esan dugu, praktikan zer egin da, baina euskadetik esan duzku aurrera begira, interes tasak igotzen direnean eta ja laiter hasiko dira igotzen, politikak aldatzea direlako, arrisku horiek jausiko direla neurri handi baten Europako Banku Zentralaren gainean. Etengabe esaten ari da, interesak orain sorpetze maila oso handia dela bai arlo pribatuan, bai arlo publikoan, eta kezka handia dago zala, adibidez, Espainiaren zorrarekin, interesak orain oso baju direlako, baina interesak handitzen direnean, zeren mantentzen dan zorro hori eta, baina, claro, arazoak nortzuk izango dituzte, neurri handi batean zor hori dutenak. Orain arte, bankuik izan direla, baina honen ondorioz ikusten dugu arrisku oso handiak hartu dituela esparru horretan Europako Banku Zentralak eta Europako Banku Zentralak koste horiek hartu behar baditu, azkenian Europar guztiok hartzen ditugu. Berriz ere, politika horiekin egindana, izan da, bankuen arriskoak azkenian hiritarren eskuetara pasatzea. Bueno, kontu honetan ere asko entzuten da gai honen inguruan iritzi asko, baina justu Adrian azken, aipatu duzun azken esaldia oso argigarria iruditzen zain diri behintzat, ez? Azken batean honekin bankuen arrisku guzti horiek, hiritarrengan ere geratzen direla, ezta? Bai, tamalgarria, politika monetaria, diru politika oso tresna garrantzitsua da eta esain daiteke ekonomia berpizteko eta inbertsio produktiboa sustatzeko eta baina neurri handi baten ez da holan erabili egin dana izan da diru kopuru ikaragarriak bankuen eskuetan utzi, baina esku librekin. Europatik kanpo zer egiten da. Politika edatzaile horren bitartez dirua uzten da bankuen eskuetan, baina helburu konkretuekin. Esaten zaie, hau izan behar da kredituak emateko, sektore produktibari kredituak emateko. Eta bakarrik horretarako. Baina Europan eta Estatu Batuetan zer egiten da? Bankuen eskuetan utzi, baldintzari jarri gabe. Hori ikaragarria da. Eta praktikan segertatzen da, gutxi gara bera, segertatu da urte egotan, erdia bideratu da kreditura, eta prestaria 40% inguru bankuen eskuetan geratu da, euek bakoitzak nahi izan dauena egiteko. Hori da gauza ikaragarria, baina hori da Europan momentu honetan gertatzen dena, bai. Harrigarria bai, baina gertatzen da. Eta oso argigarria da ere, egungo egoera zein den ulertzen joateko. Adrian, hemen txutzeko dugu gaurkoa. Benetan argigarria izan da, bai pentsioen inguruan, sindikatu eta interes orokorren inguruan, eta Espainiako zorraren eta Europako Banku Zentralaren inguruan emandako argibide guzti hauek eta analisi hauek. Eskerrik asko gurean egoteagatik, datorren astean ere, berriro egongo gara beste gai batzuekin, beraz, hurrengo astera arte, ondo ibili? Oso ondo Maialen, hurrengo arte hor da. Bai. Euskadi Berlin-Pekin ardatzean. Azken urteetan, mendebaldean gauzatzen ari diren aldaketen artean, baikorrenetako bat Europa eta Txinaren arteko elkarlana da. Berlin-Pekin ardatza alegia. Harreman hauek egonkortzeko oinarri objektiboak eta joera geopolitikoak ezberdintzea beharrezkoa da. Berlin-Pekin ardatza oinarritzeko arrazoi objektiboak pisuzkoak dira. Batetik, merkatu euroasiatikoaren indarra eta bestetik bi ekonomia hauen artean dagoen elkar elikatzean. Txinaren ekoizpen gaitasuna Europaren gaitasun teknologikoarekin oso ongi uztartzen da. Txinaren ekoizpen gaitasuna oso altua da balio erantzi basuko produktuak ekoizteko. Eta bitartean, Europa gaitasun handia du teknologia eta zientzian. Horrek, Europa Txinaren aliatu
teknologiko bilatzen du. Horrez gain, Zetaren bide berria edo AIIB bezalako proiektuek lagundu egiten dute finean win-win ereduko harremanak dira zabaldu direnak. Nolanahi ere, esan behar da aliantza hauek ez dutela Europak dituen gainerako elkarlan estrategikoak oztopatzen. Aldaketa hau, egoera geopolitikoa aldatzen ari den unean, ari da gertatzen. Brexitak, gorabidean diren herrialdeen igoerak edo Trumpen kudeaketak erraztu egiten dute Europa eta Asiako gorabidean diren herrialdeen arteko harremanak sendotzea. Joera guztien arabera, oraindik 8 bidean dago etorkizuneko Europar batasun berria. Honela bada, EAE testuinguru berrien berkokatzea garrantzitsua da. Maila sozial eta politikoan hemengo eragileek berkokatu egin behar dute egoera berrian. Horretan, garrantzitsua izango da posizionamendu politiko eta soziala. Gure eragile politiko eta ekonomikoak estrategia hau eduki behar dute erreferentziatzat. Momentuan ez dira asko estrategia hau dutenak. Europako teknologia aurreratuko eremuan kokatzeko dugun gure gaitasuna izango da Pekin-Berlin ardatzean gure estrategia zehaztuko duen beste faktore bat. Alor honetan oso atzeratuta gaude eta posizio asko galdu ditugu gainera azken urteotan. Gure hezkuntza sistemak, unibertsitateak, ikerkuntza eta berrikuntzak eta ekipamendu teknologikoak oraindik hobetu egin behar dute. Eta gehien bat, zuzenduko gaituzten politika zorrotz eta proaktiboak behar ditugu. Guk ez baditugu helmugak goian jartzen, urrun geratuko gara Europa aurreratutik. EAE azkenean, Europa aurreratuan sartzen ez bada, gure etorkizun ekonomikoa nahiko iluna izango dela aurreikusi liteke. Dilema bat edukiko genuke Europa aliatu teknologiko modura eta Txinaren artean prezio baxuko produktuen hornitzaile modura. Baldintza horietan gero eta zailago izango litzateke Txinarekin lehiatzea pixkanaka gure ekipamendu teknologikoera gerturatuko bailitzateke. Horretarako neurri garrantzitsuena Europa eta Txinaren arteko teknologiaren distantzia mantentzea izango da, azken urteetan kontuan eduki ez dugun aldagai garrantzitsu bat. Beharrezkoa da beraz, unibertsitate eta berrikuntza sistemak egitura industrial guztiarekin batera berkokatzen hastea zentzu honetan. Beraz, EAErentzat erronka handia da, are gehiago ez daukalako Espainia eta Europa hegoaldeko beste herrialde batzuk bezala lehen edo hirugarren sektorearen espezializazioa garatzeko estrategia propioak martxan jartzeko aukerarik. Horrek EAEren onartezina izango litzatekeen desindustrializazioa eta despopulatzea ekarriko bailituzkete. Euskal ekonomia berpizteko oinarriak, kokapen estrategikoa. Ekonomia primitiboa. Euskal komunikabideek ikerketa ekonomikoa egiteko izan duten ahalegin eskasaren erruz, urte askoz Euskal ekonomiaren bilakaerarekiko azterketa okerrak egiten ari gara. Distortzionen erruz, gure agintarien jarrerak bilakaera bat jasan dute gero eta posizio neoliberalagoerantz naiz eta hau askotan beraiena ez den oinarri ideologiko bat aitortzea
izango litzateken egokia. Honen ondorioa da, EAEko eztabaida ekonomikoa oso azaleko gaietara mugatzen dela. Gainera, zergak jaitsi edo gastu publikoa lehuntzearen aldeko aldarrikapen guztiek berehalako onarpena izaten dute komunikabideetan. Fiskalitatearen inguruko eztabaidan argi eta garbi ikusi dugu eragin hau. Ekonomia eta ogasuneko sailburu berriak zergen igoera bat aurrikusi du honako puntuetan oinarrituta. Bata, aurrekontu publikoak sustengatzeko ez dago behar adina sarrerarik. Eta bestea, euskal enpresen ekarpena ingurukoenan baino murritzagoa da. Iritsi hauen aurrean, Eusko Jaurlaritza honako jarrerekin ari da topo egiten. Aberastasuna elkarbanatzeko lehenbizi sortu egin behar da. Edo, politikariak eskuzabalegiak dira behar sozialekin. Eta abar luze bat. Patronala horrelako argumentuekin agertzea oso sintomatikoa da. Horren arrazoi jakina da, badakite komunikabideen babes osoa daukatela eta ez daukatela benetako argudioekin aurre egin beharrik. Komunikabide hauek kasu eginda gainera, badirudi patronalak gobernuari aurre egiteko gai direla zergen igoera bat planteatzen den momentuan. Gauza jakina da, aberastasuna elkarbanatzeko sortu egin behar dela eta ez dela gauza bera zergak une jakin batean igotzea edo etenik gabe igotzea. Ekonomia produktiboa beharrean buruan gastuak zailik dutenengan, argumentu mota hau erabiltzeak oso jarrera prekarioa adierazten du. Horregatik, eztabaida honetan ia jarrera hegemoniko bakarra posizio ideologiko estrategiko hau izatea oso arriskutsua da. Baina egiari zor, gaur egun erabiltzen den argumentu bakarra hau da. Argumentu bera erabilita, asko entzun ohi da patronalaren aldetik EAen estatuko soldatarik altuenak dauzkagula. Egoera hau erabat justifikatua dago. Izan ere, EAeko ekonomiaren produktibitatea 20 edo 30 altuagoa baita estatuarekin alderatuta. Patronalaren jarrera hau, beren interesakoa izan baliteke ere, epe ertain eta luzean egitura produktiboa deuseztatzen bada, beraiek dira galtzeko gehien dutenak. Epe laburrean, ulertzekoa da euskal patronala eroso sentitzea komunikabideekin. Dena dela, horrela jarraituta gizartearekin aurkakotasunak sortu daitezke. Bai patronala, bai komunikabideek ahaleginak egin behar dituzte ekonomia primitibotasunetik ateratzeko. Kutxabank oso ondo kokatuta dago arrisku aktiboen aldetik Espainiako bankuen artean. Oin egun batzuk Alvarezi Marsal erakundeak azaldutako datuen arabera, argi dago oso ondo kokatuta dagoela Kutxabank konkretuki Espainiako banku handien artean, Europan eskatzen diren betekizunen aurrean arrisku aktiboen aldetik. Hain zuzen, erakunde honek egindako azterketaren arabera, Espainiako banku handien artean 3 baino ez dabe betekizun horiek betetzen. Hain zuzen, Bankinter, Kutxabank eta bankak. Oso albiste posgarria da hori entzutea, baina ez da guztiz berria. Alde batetik esan behar dugu ez dela bakarrik Kutxabank. Laboral kutxa ez da ailegatzen neurri horretara, eta beraz ez da
beste banku horiekin batera neurtu azterketa horretan. Baina jakin badakigu Kutxabank bezala, laboral kutxak ere betekizun horiek oso ondo betetzen dituela. Behin eta berriz, eta oraingoan ikusi dugun moduan, gure banku sistema oro har oso ondo kokatuta dago solventziaren aldetik eta hemendik aurrera etor daitezkeen arriskuen aurrean. Oso albiste ona da eta ez bakarrik posteko modukoa, baizik eta hori oso kontuan arteo beharreko kontua da. Ez bakarrik sistema finanzierora begira, euskal finantza sistemara begira, baizik eta oro har gure ekonomian eta gure politika ekonomikoan horrek duen ondorioen ikuspegitik. Krisialdian zehar gertatutakoa kontutan hartuta, oso argi ikusten dugu, banku sistemaren egoera eragin handia duela ekonomian eta jarraitu behar diren politika ekonomikoan. Eta horrezagatik banku sistema osasuntsua eukitzeak ahalbidetzen ditu oso politika ekonomiko ezberdinak bideratzea. Hori ez da bakarrik goraipatu behar dugun opari bat. Banku sistema osasuntsu izatea tresna paregabea da krisiari aurre egiteko orduan beste modu baten aurre egiteko. Eta oso kontutan hartu beharreko faktore da hori, industriaren beharren aurrean konkretuki, batez be krisialdietan zehar hartu behar dugun jarreraren aurrean eta bar. Aditu guztiak aurrekusten ari diren moduan, hemendik gutxira edo hemendik urte batzuetara beste krisialdia edo krisialdiaren beste leherketa bate etorri eskero, gure erreakzioa ez da gure ustez izan behar aurrekoan izan zen moduan, beste erik gabe kopiatuz beste lekuetan egiten dana. Gure egoera ikusten dugunez oso diferentea dalako. Eta horren diferentea izan da, tresna horiek argi eta garbi erabili behar ditugu, gure industria hain zuzen babesteko, gure egitura produktiboa babesteko alde batetik, eta bestetik kontutan hartu behar dugu, ditugun baliabide horiek zaindu behar ditugula. Eta jakina ez errepikatu berriro, aurrekoan egin gendu moduan, Espainian jarritu ziren politikak aurrezki kutzen sistema desegiteko, kontutan hartzuen badugu gure egoera zeharo ezberdina dela. Euskal ekonomia berpizteko oinarriak, bi abiadurako Europaren erronkak. Erronka kontzeptu aukeratu dugu, baina ez mehatxu esanaiaren zentzuan. Europar batzordeak plazaratu berri duen bi abiadurako Europaren ideia erronka garrantzitsua da Euskal ekonomiarentzat. Izan ere, naiz eta aukera bezala planteatu den, liderrak diren herrialdetako buruzagiak banaketa honen alde agertu dira. Euskal ekonomiaren bilakaeraren arabera, Europaren estrategia berri hau mehatxu edo erronka bilakatuko da. Europar batzordeak egindako Europaren etorkizunari buruzko liburu zuria 2025ko 25. Europar batasunari buruzko zenbait gogoeta, liburuaren argitalpenak ekin zion formalki eztabaida honi. Bertan, Europar batzordeak beste aukera batzuen artean bi abiadurako Europa bat planteatzen du. Gehiago egin nahi dutenak, gehiago egingo dute. 27
Europar batzordeak orain arte bezala jarraituko du lanean, baina lankidetza estutu nahi duten herrialdeen artean zubi berriak eraikiko dira. Bi abiaduren teoria aukera gehiagoren artean agertzen bada ere, Europako bi lider nagusiak, Merkel eta Hollandek, aukera hau begionez ikusten dutela adierazi dute. Beraz, proiektu hau aurrera eraman dadin aukera handiak daude. Horrenbestez, interesgarria zaigu ondorengo hipoteziak aztertzea euskal ekonomiari begira. Naiz eta lehen begiratu batean irudiko lukeen integrazioaren aldeko apustua egiten duten herrialdeentzat abantaila gehiago egongo liratekeela, honek ez du zertan horrela izan. Azken hamarkadak erakutsi du horren jatorri ezberdineko herrialdeak abiadura berean integratzea arazo iturri bat izan daitekeela. Asko izan dira Europar Batasunak politika komunak abian jarri dutenean kaltetuak zuertatu diren herrialdeak. Izan ere, oso ezberdinak diren herrialdeetan politika berak aplikatzeak ondorio negatiboak ditu. Eta zer esanik ez, herrialde oso garatuetarako pentsatutako politikak gutxiago garatutakoetan aplikatzen badira. Horrelako ekimenetan parte hartu edo ez erabakitzerakoan, herrialde bakoitzaren onarpena edukitzea aurrera paso bat izango litzateke Europar Batasunarentzat. Gure kasura itzulita, EAEren etorkizuna zehaztu egingo luke talde batean edo bestean egoteak. Lehen abiada horretan sartu edo bigarren aldeko apustu egitea gure egitura produktibo, prestigio eta noski Espainiaren irizpideen araberakoa izango da. Espainiako gobernua talde horretan sartzearen aldekoa izanagatik, gauza jakina da ez dela borondate kontua soilik. Beharrezkoak izango baitira, tren horretari igotzeko oinarri eta baldintza ekonomikoak betetzea. Jakina EAErentzat garrantzitsua dela herrialde aurreratuenen taldean sartzea. Beraien merkatu eta estrategia industrial, teknologiko eta monetarioa ez ere baliatzeko. Zalantzarik handienak Espainia talde horretatik kanpo geratu ezkero sortuko lirateke. Orain arteko irizpideekin, Espainia ados egertu bada ere, Europa mailako aditu gutxi ikusten dute herrialde hau lehen abiadan doazen herrialdeen artean. Batzordeak esan du gainera, borondatea funtsezkoa izango dela, baina herrialdearen egoera objektiboa eta aurrekontuen egonkortasuna baldintza erabakigarriak izango direla. Espainia eta ondorioz EAE lehen abiaduran sartuko balira, gure ekonomiarentzat ondorioak oso positiboak izango lirateke. Herrialde aurreratuenen taldean, Espainia, Alemania, Frantzia eta Italia egotea suposatuko bailuke. Aurrekontu moneta eta industria politiketan aurrera pausoak emango lirateke. Zalantza handienak Espainia talde horretatik kanpo geratuko balitz sortzen dira. Hori horrela balitz, garapen industrialeko dinamika aurrerakoienak garatzen dituzten herrialdeen taldetik kanpo geratuko litzateke. Gainera, industria garapenaren ardatzetik kanpo geratuko litzateke eta lehen eta hirugarren sektorearen menpe. Horixe da, azken 2 hamarkadetan gertatu dena. Finean, 2 abiaduruko Europa mehatxu bat da EAEko ekonomiarentzat talde aurreratutik kanpo geratuko balitz. Baina, aurrera pauso handia emango luke gizarte, enpresa eta politika mailan lehen taldean sartzea lortuko balu. Kanpo erreferentziak, Euskadi bere kokapen maila galtzen.
Epelaburreko diagnostikoetan murgilduta Euskal Herriaren egoera ekonomikoaren benetako errealitateaz benetan ohartzeko gaitasuna galtzen ari gara. Datuek argi erakusten dute EAE postua galtzen ari dela krisi urteetan Europako egoera ekonomikoan. Per capita errentan postu duina lortzea urteetako lana izan da. Urteetako ahalegina gizarte kapitala eraikitzen EAEko hiritarren errenta Europakoaren aldean 120%ean kokatuaz. Dena aldatu da ordea ordu eskero. EAE postuak galtzen ari da eta ez dirudi datozen urteetan postuak errekuperatzeko perspektibarik dagoenik. Hau da, Euskal ekonomiaren benetako egoera. Egia da, Espainikoaren antzeko bilakaera eduki dugula, baina egitura produktibo sendoagoa daukagula kontuan hartuta ez zuen horrela izan beharrik. Euskal ekonomiaren izaerak aukera eman behar luke politika ekonomikoak abian jarri eta diferentziak markatzeko. Arrazoi batengatik edo bestearengatik Euskal gizarteak galtzen ari da ekonomiaren erronkei erantzuteko gaitasuna. Egoera honen arrazoi bat gizarte eta politika publikoen pasibotasuna izan daiteke. Ohikoa izan ohi da egoera hau alarma sozialik sortzen ez duten gaiekin gertatzen den modura. Egia da, Espainiarekiko menpekotasunak ez duela laguntzen. EAEko kanpo salmenten 50% estatura baitoa. Baina, zorpetze maila baxua eta finantza sistemaren egoera onak beharra dina indar basuen gertatu dena ekiditeko. Egoera are zaragarriagoa da EAEren autogobernuak baitauzka politika aktiboak abian jartzeko eskumenak. Hezkuntzan, lanbide heziketan, unibertsitatean, ekipamendu teknologikoan, baina klase politikoak agintean zein oposizioan dagoenak eta komunikabideek ez diote gai honi garrantziarik ematen. Espainiarekin alderatzeari eta autokonplazentzian erortzeari utzi eta estatistika politika berri bat behar dugu. Hortik abiatuta, estrategia berriak ezarri daitezke sare produktiboaren beharrei erantzungo dien politikak abian jartzeko. Nora ez estrategiko hau ez da soilik gobernuan dauden alderdien kontua. Oposizioko alderdietan ere ez da ageri gai hauenganako interes eta ardurarik. Krisia lehertu zanetik, ekaitzanterratik aurreratzen saiatu gara azkenean gertatu dena. Egoera hau ekidin ezinezko ondorioa izan da, erreferentzia bakarra Espainia izan dugulako. Dinamikatasuneza eta autokonplazentzia epe ertainean amildegira garamatzan bidea da. Euskal ekonomiak politika estatistiko berri bat behar du erronka estrategikoei aurre egiteko. Hortik abiatuta hartuko dira erabaki egokiak ehun produktiboaren sendotzearen alde. Edozein eskualde edo erregioetan gertatzen den modura, kanpo referentziak edukitzea oso positiboa da. Euskadiko eragile sozioekonomikoentzat eredu izan daitezkeelako. Berez, ez dirudi batere zaila kanpo referentzia hauek topatzea. Asko baitira, Europa mailan neurri eta izaera industrial antzekoak dituzten erregioak. Erreferentzia modura oso baliagarriak lirateke batez ere Europa aurreratuan daudenak. Naiz eta aitortu behar den, esperientzia interesgarriak daudela AEBND, Japonian edo Hego Korean. Hala ere, aipatu behar da, erreferente horien bilazteko krisiaren leherketaren ostean bi bloke handi ari direla ezberdintzen. Alde batetik, mendebaldea, Amerikako Estatu Batuak, Europar Batasuna eta Japonia, eta gorabidean dauden herrialdeak bestetik, Txina buru dutelarik. Eremu hauek ondorengo ezberdintasunak dituzte. Mendebaldeak ez du bere zorpetze maila jaistea lortzen, eta hori etorkizuneko garapenerako oztopo handia da. Gorabideen dauden herrialdeetan ez da horrelakorik gertatzen. Garapenaren gelditzea eta ekipamendu teknologikari ematen zion bultzada eskazak dira mendebaldean beste ezaugarriak.
Mendebaldean, garapen ekonomikoa bultzatzeko politika falta dira. Gorabidean diren herrialdeetan nagusiak diren bitartean. Honela bada, mendebaldeko herrialdeetako ekonomia zaharrekin alderatuta, gorabidean diren herrialdeak eta batez ere Txina asko ari dira hazten. Txinaren ahalegin teknologikoa bere barne produktu gordinarekiko handiagoa da Europar Batasunekoa baino. Kasu hau bereziki nabarmena da Txinako erregio industrializatuenetan. Finlandia, Suedia edo Alemaniaren gainetik daude. Europako erregio aurreratuenetan ekoizpen gaitasun handia duten horietan ekonomiaren geldotze progresibo bat nabari da. Txinako erregio aurreratuenetan gure mailara iristen ari dira. Beraz, komenigarria da hori lortzeko aplikatu dituzten politika publikoak aztertzea. Zalantzari gabe, Europak erreferente izaten jarraituko du, baina komeni da munduko beste erregio hauetan ere begiratzen edo begirada jartzea. Bantek taldeak egindako edo azaldutako datuen arabera, IGG ikerkuntza eta garapenean egindako gastua, egindako inbertsioa erkidego autonomoan, Euskadiko erkidego autonomoan, beruntza joan da berriz ere 2017an. Datu benetan kezkagarriak dira, kontutan hartzen badugu jadala 5. urtea, modu jarraituan beruntza goiazala ikerketa eta garapenean egiten duguna aleginaren aldetik. Nahiko gauza nabaria da eta harrigarria batez ere kontutan hartzen badugu 3 urtez krisialdiaren datuak gaindituta ekonomia produkzioa goruntza doiala, urterouneko 3an gutxi gora bera. Eta hala ere, jarraitzen dugu ikerketa eta garapenean egiten dugun esfortzoaren ikuspegitik beruntza. Ez dugu ahaztu behar, joera hau doiala justo krisi aurreko 30 urtetan jarraitu dugun ibilbidearen aurka. Oso modu zuzenean gainera. 30 urte horietan, ikerkuntza eta berrikuntza izan zen ziur asko gure industria, gure ekonomiaren funtsezko helburu bat, eta horren ondorioz hasi ginen apurka-apurka goruntza modu jarraitua eta iraunkorrean Europako bataz besteko datuak gaindituta ere, hori 2000 urteen hasieran, eta naiz eta Europako bataz besteko referentzia hori motela izan, baina aurrera pauso nabaria izan dela eta simbolikoki garrantzi handikoa. Hala ere, krisia lehertu eta krisiaren erreakzioaren aurreko ondorioengatik edo alde batetik politika publikoengatik, bestetik industriaren erreakzioagatik, baina ikerkuntza eta garapenean egiten ari izan esfortzua gelditu izan. Eta gelditu izan 3 urtez, eta hortik aurrera ez bakarrik gelditu, eta beruntza hasi izan joaten. Horren bilakaera horren ondorioz, Europar Batasunaren batazbesteko referentzia hori gaindituta geneukala, galdu gendun berriro, horren azpitik kokatu ginen,
eta jarraitzen dugu beruntza. Naiz eta, Europar Batasuneko referentzia hori nahiko geldirik egon, baina Europa geldirik dagoen neurrian gure referentzia beruntza doia. Eta hori oso datu adierazgarria da, egoera horren aurrean, gure lehiakide igual funtsezkoena izango dana, Txinaren egoera, gero eta alderantzizko joerarekin, Europar Batasunaren referentzia gaindituta eta gurea jakina bai. Kontutan hartzen badugu oso herrialde industrializatua garela eta Txina direla 1.300 milioi lagun, 1.300 milioi biztanle, eta horien artean ondino 100 milioi dagozala pobrezian, pobrezia egoerean, egiten ari den esfortzua handia da eta oso testu inguru arriskutsuan kokatzen gaitu horre guztiak epe ertainera. Kontutan hartzen badugu Euskal Herriak duen egitura ekonomikoa, industriala da, baina teknologikoki ahula, argi dago gure funtsezko erronka ekonomiaren aldetik teknologia dela, eta teknologia garatzea, teknologia sustatzea eta ekipamentu teknologikoa indartzea. Eta justu momentu honetan joera horren kontrako norabide hartzea benetan deigarria eta harrigarria da. Krisitik ateratzen. Ulertzekoa da, une honetan bizi dugun egoera ekonomikoaren aurrean Euskal Herritarra nahaztuta sentitzea. Krisiak 10 urte bete dituen honetan zenbait zifra hobetzen ari dira, baina ezin dugu oraindik krisia gainditutzat jo. Komunikabideek eta erabiltzen diren neurgailuek interpretazio zuzena egitea oztopatzen baitute. Aterea gara krisitik? Galdera honen erantzuna, erabiltzen dugun terminoan araberako izango da, sarri gertatzen den modura. Bigarren urtez jarraian, barne produktu gordina 3% ari da hazten. 2008-2010 urteetako jarduera produktibo eta lanpostuen bat-bateko gainbehera gainditzen ari garenaren seinale da hori, hau da, krisiaren azken fasean gaudenerena. Benetako gainditzea gaitasun produktibo osoa eta lanpostuak sortutakoan lortuko da. Ekonomia errealeko datuak neurtuta hori da gertatzen ari dena. Euskal Herriko komunikabide eta iritzi sortzaile askok dioen moduan krisitik ateratzeko lehen fasean gaude. Ekonomia errealeko aldagai hauek soilik neurtuta, ziur aski krisiaren amaieran gaudela ondoreztatzea zuzena litzateke. Dena dela, finantza krisi tradizional batean gertatu ohi ez den bezala, oraingo honetan banku espekulatzaileen pisu handian eta horrek ekarri duen gain zorpetzean dago gakoa. Aurreko kasuei begiratuta ere ondorio bera aterako dugu. Krisia gainditzen ari garela. Oraingo kasua ordea ez da berdina, arraroagoa da. Ohiko krisi batean bilakaera lehen fase batean enpleguaren deuseztatzeak dakar. Krisiak langabezia fase batekin hasi eta ekoizpen gaitasunaren gainbeherarekin jarraitzen dute finantza iturriak itxita dauden bitartean.
Finantzazio fluxuak bere onera etortzen direnean, ekonomia berriro ere hasteko moduan egoten da. Krisi honetan beldurra ematen duen elementua zera da. 2008-2012 urte bitartean gauzatu zen txirotzea gainzorpetzearekin batera gertatu zela. Horrelako geldotzerik ez da errealitatean gauzatu. Datuak argiak dira. Krisiaren jartorria ez dago gainzorpetzean soilik. Banku espekulatzaileek finantza merkatuetan duten eraginak ere bizitu egin baitu krisia. Datuek herrialdeen arteko desorekak azeleratzen dituzte, baina ikus dezakeguna zera da. Suspertze ekonomikoa zorpetze altuarekin ari dela konbinatzen. Fenomeno arraroa da honakoa, 80. hamarkadatik aurrera Japonian gertatukoaren antzerakoa. Zeinek 20 urte igaro zituen suspertzen. Politika publikoen ikuspegitik interestasen bilakaera bat egon da eta Europar Batasuneko zuntz eta Estatu Batuetako Erreserba Federalak modu artifizialean oso maila baxuan mantendu dituzte interestazak. Eta horren erruz, estatuek ez dute krisia gainditutzat eman eta etenik gabe baliabide berriak ari dira ekonomiara sartzen. Hala ere, aipatu zorpetze mailaren mehatxua politika publikoetatik egiten denaren araberakoa dela. Erakundeetatik sektoren berrantolaketarako aldeko apustu garbia egiten bada, finantza sektorearekiko arazoa konpontzea lortuko da. Krisitik ateratzen ari gara beraz, baina gure ekonomiak geratzeko duen arriskua azpimarratu behar da. Izan ere, gure ekonomia etengabeko geldialdi fasean geratzeko daukagun arriskua handia da. Eta hori erabaki politikoek aldatu dezakete. Aukera historiko galdua. Aditu askok diotenaren aurka, Ekai Zenterren ustez azken 10 urteetako krisi eszenatokia aukera paregabea izan da euskal ekonomiak Europako testuinguruan lehiakortasuna hobetu izan. Baina, zoritxarrez galdutako aukera bat izan da. Hori esateko krisi aurreko urteetako egoeran oinarritzen gara. Euskal Autonomia Erkidegoak urte haietan zeukan egitura ekonomikoa benetan indartsua zen eta krisiari aurre egiteko hainbat tresna zeuzkan eskura. Asko dira esandakoa defendatzeko arrazoiak. Batetik, gure kontu publikoen oreka, bestetik industriaren egoera eta finantza fluxuen ugaritasuna ere bai. 2008an, krisia lehertzean lehen ondorioak eskariaren jaitsiera eta kredituen gutxitzea izan ziren. Horiek biak izan ziren mendebaldeko ekonomiak kolpatu zituen aldagaiak. Bi alor horietan 2007an genuen egoera ezin hobea zen eta beste toki batzuetan zegoen burbuila espekulatibotik salbu geunden. Zorpetze pribatua oso baxua zen urte haietan, Euskal Autonomia Erkidegoan. Europako periferiako herrialdeetan gertatzen ezen bezala. Bestetik, finantza sistema propio bat edukitzean, hau da, aurrezki kutxak eta kreditu kooperatibak, erakunde hauek estrategia espekulatiboetan ez hartzea lortu zen. Krisiari aurre egiteko abiapuntua beraz oso baikorra zen.
bai industriari lehiakortasuna gehitzeko, bai gure ekonomia bere osotasunean ingurukoengandik bereizteko. Esan gabe doa, Euskal Autonomia Erkidegoa bezalako ekonomia ireki eta erregional batek eskarian eragiteko duen ahalmena murritza dela. Nola nahi ere, enpresen kredituetan ere egiteko zegoen aukera apartekoa zen, eta ez zen baliatu. Gure enpresen lehiakideak ziren enpresa europarrak krediturako oztopo handiak zituzten garaian, Euskal Autonomia Erkidegoan bazegoen kredituak eskaintzeko adina fluxu. Gure aurrezki kutxa eta kreditu kooperatibentzat abagune oso ona zen kredituak emateko. Testuinguru horretan, berrikuntzan eta garapenean inbertitzeari utzi beharrean apustua sendatu egin behar genuen. Garai hartan, Alemaniak egin zuen bezala. Bazegoen hori egiteko ahalmena. Norbaitek pentsatzen badu 2008-2012 urte bitarteko kreditu mugatzea ekidinezina zela, ez da horrela. Eta hori argi geratu zen hemengo finantza erakundeak EBZ-aren kreditu merkeak erabilita ekonomia errealean inbertitu beharrean Cajasur bezalako kutxen erosketak burutzea nahiago izan zutenean. Horrela, gure enpresek aukera galdu zuten mundu mailako beren lehiakideei aurrea hartzeko eta gure ekonomiak berriz Europako aurreratuenetakoa bilakatzeko aukera. Zen ari den irakurleak pentsa lezake aukera hori galdu bazen pisuzko arrazoiren bat egon zela atzean. Hobe genuko errela izan balitz. Zoritxarrez, hori guztia gogo eta estrategikorik ez egin ez zelako gertatu zen. Euskal politika ekonomikoak ohiko diskurtso mediatikoen menpe egon dira eta estatuan aplikatzeko egokitutako politikak izan dira erreferentzia moduan erabilitako bakarrak. Estatua eta Euskal Autonomia Erkidegoaren arteko ezberdintasunak ordea izugarriak dira. Garai hartan, erabaki zuzenak hartu izan baginitu gure egitura industriala Europako herrialde aurreratu honen mailan egongo zen gaur. Euskal ekonomiaren diagnostiko eta estrategia propio bat garatu ez izanaren ondorioa da honakoa. Aukera historikoa galdu genuen, eta horrelakoak ez dira errepikatzen. Hainbat albiste izan dugu egun hauetan La Navalen inguruan. Eta ez guztiz onak eta nahi baduzue, edo ez danak guztiz onak. Horien artean alde batetik, likidazio prozesua zabaldu dala jakin dugu. Formalki likidazio prozesua zabaldu dala. Argitu behar da, likidazio prozesuak zabaltzea ez dau derrigorrez esan nahi enpresa itxi behar dela. Alderantziz, konkretuki kasu honetan, edo oso guzti sorpetuta dauden enpresen kasuetan oroar, likidazio prozesuak berak izan leike aukera berriak zabaltzeko une bat, batez ere, sorpetze hori murriztuta aukerak emateko inversore berriak parte hartzeko edo sartzeko enpresak
rentzat zabaldu daitezken aukera berriei lekua emateko. Kasu honetan konkretuki, egin azken urte hauetan, hainbat izen aipatu da, balizko inversore berrien inguruan, eta inversori horiek atzera jodabe neurri handi baten ikusita La Navalen zorrak, eta baita ere pentsatuta likidazio prozesua zabaldu eta gero aukera egongo litzake epaitegietan akordio batzuetara ailegatzea hartzeko dunekin, zorroiek neurri handi batean kitatzeko egoera berri horretan, La Naval bera aurrera atera alizateko inbertsio berriekin eta zor gutxiagoarekin. Beraz, prozesu berri hoetan, prozesu judizial epaitegien aurreko prozesu berri honetan, ez dugu baztertu behar berriro inbertsore horiek edo beste batzuk agertzea eta enpresa aurrera atera alizatia. Bestaletik, hainbat aipamen egon da Eusko Jaurlaritzaren balizko parte hartzearen inguruan, La Navalen etorkizunean, alde batetik argi eta garbi esan da, arlo politiko zehatzen batetik, Eusko Jaurlaritzak konkretuki ezin dauela parte hartu, inbertitu La Navalen, hain zuzen, Europar Batasunak debekatzen duelako. Geroxeago, azken momentuan, etorri da lehendakaria, Iñigo Urkullu lehendakariak egoera argitzen, eta justo kontrakoa esanez, argi esan dau egon leikela aukeraren bat, ez dauela guztiz baztertzen, Eusko Jaurlaritzak parte hartzea La Navalen, inversore egoki batekin batera, edo balizko inversore berri bati laguntza moten. Gauzak argi usteko. Lehenago, Europar Batasunak ez daude bekatzen eta ezin daude bekatu enpresetan egin daitezken inbertsioak. Oro har, nahiko debekatuak edo murriztuta daude Europar Batasunen aldetik enpresen aldeko laguntzak. Orduan, inbertsio horiek laguntza moduan interpretatzen badire, arazoak egon daitezkeen Europar Batasunen aurrean. Baina Europar Batasunak ez dugu zalantzetan jartzen sektore publikoaren kontzeptua, ez dugu zalantzetan jartzen erakunde publiko guztiak aukera daukiela, bere euren sektore publikoa izateko, mantentzeko, sustatzeko edo handiagotzeko. Eraz, argi egon behar da, kontzeptualki behintzat, Jaurlaritzak, kasu honetan, egiten dagoen inbertsio moduan ulertu behar dela, eta ez enpresaren aldeko laguntza bat bezala. Kontestu horretan, ez da beraz, lehendakariak esan duen moduan, ez da zergatik baztertu behar, inversore egoki bat agertu eskero, Jaurlaritzak be, neurri batean, behar bada parte hartzea inbertsio edo proiektu berri horretan. Ahaztu barik, izen konkretuak eta proiektu konkretuak mai gainean jarri aurretik, esaten ari garen, guztia, neurri handi batean espekulazioak baino ez direla. Finantza eta garapena. Kutxabanken egoera. Ekaizenterrek azken urteetan mahai gaineratu duen bezala, Kutxabanken inguruko eztabaida da
euskal ekonomiaren erronka estrategiko nagusientako bat. Urte hasieran, Botxendo taldeko egunkarietan eztabaida interesgarri bat plazaratu zen Pedro Azpiazu, Eusko Jaurlaritzako ekonomia eta egoazen sailburua eta Ignacio Marco Gardoki artikulugilearen artean. Ikusitzagon leheni zeintzuk izan ziren sailburuaren adierazpenak. Kutxabank bankua ez dela bat gehiago diozu. Kutxabank aurrezki kutxen ondorengoa da. Herritarrok erantzunkizuna eskatzen diogu Euskadiko proiektuekin. Ez du une honetan hori egiten. Ez diot egiten ez duenik, baina ez du zalantzarik egon behar. Kutxabank finantza erakunde bat bada, aurretik aurrezki kutxak izan zirelako da. Erakunde publikoen laguntza garrantzitsua jasotako izanik hauek. Ez da aurrezki kutxen gizarte konpromiso harta zahaztu behar. Gainera, herritarrek ez dute Kutxabank BBVA edo Santander ikusten duten modura ikusten. Ohar bat bidaltzen ari zarela dirudi. Kutxabank Eusko Jaurlaritzak finantza entitate modura erabili dezake proiektu garrantzitsuetan. Hori ere beraien zeregina da. Beraiek ikusiko duten nola ulertzen duten. Batetik, sailburuak Kutxabank bezalako erakunde batek erakunde eta herritarrekin dituen betebeharrak azpimarratzen ditu. Urteetan zehar aparteko tratua jaso baitu hauengandik. Gainerako bankuek jaso ez duten bezala. Marco Gardokik bere aldetik horrelako interpretazio baten arriskuaz ohartarazten du. Izan ere, Eusko Jaurlaritzaren aitzakia bat dela pentsatzen du Kutxabanken erreserba funtsen hasierako 700 milioi euroak eskatzeko. Gaur egun eskatzen diren 239 milioi beharrean. Kutxabanken gaia arantzatsua da. Sailburuak dio, erakundeak konpromisoa eduki behar duela herritarrekiko. Ez dakit herritarrek zer nahi duten, baina Espainiako bankuak eta EBZ-ak ez dituzte batere atsegin honen antzeko irakurketak. Kutxabanken kasua berezia da Europan eta konpontzea komeni da. Batez ere Eusko Jaurlaritza 239 milioi eskatu beharrean hasiera hartan eskatzen zituzten 700 milioi eskatzera pasa litekelako. Nondik aterako lirateke milioi horiek? Ekaizenterren ustetan, beharrezkoa da ondorengo puntuak gehitzea eztabaida honi. Espainiako komunikabideetan hainbestetan errepikatzen den argumentua darabil Marco Gardokik. Bankuen jabetza pribatua legitimatua dagoela Europar Batasunean. Baina hau ez da horrela. Ondorengo datuetan ikus daitekeenez holakoak dira aurrezki kutxek eta kreditu kooperatibek Europako herrialdetan dauzkaten merkatu kuotak. Frantzian aurrezki kutxak 1,7 eta kreditu kooperatibak 1,18 dira. Guztira 1,55. Alemanian aurrezki kutxak dira 1,40 eta kreditu kooperatibak 1,20. Guztira hauek ere 1,60. Europar Batasunean oroar, aurrezki kutxak 1,25 osatzen dute eta kreditu kooperatibek 1,17. Beraz, 1,40. Argi ikusten den bezala, Frantzian eta Alemania bezalako herrialde erreferentzialetan gehiengoa dira herritar erakundeekin konpromitutako bankuak. Hau da, ez da legitimoa soilik baizik eta gehiengoa osatzen du eredu honek. Beraz, urte luzeetan zabaldu den ideia errealitatearen aurkakoa da. Aurrezki kutxen eredua ez zen Europako irizpideen aurkakoa. Beste argumentu bat, Kutxabanken berezitasuna da. Baina berezitasun hau ez da artikuluan aipatzen den bezala kanpo inbertitzailei bankuen kontrola ez ematea. Berezitasuna antolakuntza eta ardura guztia aurrez hautatutako talde murritz baten esku ustea da. Kontuan eduki ez dagoela arrazoirik Kutxabanken titularitatea fundazionala, publikoa edo kooperatiba ez izateko. Finean, gaur egun, Kutxabankek duen antolaketa behin-behinekoa izan beharko luke. Horregatik, ahalik eta azkarren berdefinitu behar da gure finantza erakunde nagusiaren izaera sailburuak adierazitako ildotik. Euskal panorama politikoan, gobernuan, zein oposizioan defenditzen den
modura. Kontzertu ekonomiko berri baterantz. Euskal ekonomiaren erronka estrategikoa kontuan edukita, kontzertu ekonomikoaren eredua alor gehiagotara eramatea egokia iruditzen zaigu. Izan ere, bai Euskal Autonomia Erkidegoan eta baita Nafarroan ere, kontu publikoetan duen garrantzia kontuan edukita, kontzertu ekonomikoa alor gehiagotara zabalitekeela pentsatzen dugu. Etorkizuneko erronkei begira, hasi beharrean gaude. Aurrekontuaren kontrola garrantzitsua izanagatik, kontuan eduki behar da ez dela hau etorkizunerako ekonomiaren oinarriak ezartzerako garaian osagairik garrantzitsuena. Horregatik, larrialdi honen aurrean, gure eragile sozialek hitzarmen handi bat egitea komeni da, kontzertu ekonomiko berri baten inguruan. Horregatik Euskal eragileak kontzertu ekonomiko berri baten baitan biltzea garrantzitsua dela deritzogu. Kontzertua estatua eta erkidegoa eta foru lurraldeen arteko hitzarmen batean oinarritzen den modura, gure proposamena erakunde arteko hitzarmen handi batean oinarritzen da. Herrialdearen garapen ekonomikoa ardatz hartuta, estatuarenak dira eskumen garrantzitsu batzuk. Hezkuntza, unibertsitatea, lan erregimena, sistema finantzarioa. Eta bar. Baina, gure erakundeetan interesgarria da alor horietan ere hitzarmenak izatea. Honek zuzeneko eragina edukiko luke formakuntzan, lanbide heziketan, unibertsitatean, lan erregimenean, finantza sisteman, eta bar. Hau da, gure etorkizuneko eredua definitzen duten alorretan hain zuzen ere. Kontzertu proposamen hau ez datza eskumen berriak aldarrikatzean, baizik eta industria aurreraturako estrategikoak diren elementuen inguruan hitzarmen bat adostean. Apustua Euskal eragile askoren arteko estrategia amankomun bat gauzatzea litzateke. Pentsatu behar da, erakunde hauetako inori ez zaiola interesatzen Euskal garapen ekonomikoan atzera pausoak ematea. Eta interesatuak egongo liratekeela konpromiso estrategikoak hartzearekin. Noski, horregatik etengabea izan beharko luke estrategia ekonomiko aurreratu baterako konpromisoa. Zentzu honetan, gauza jakina da erronka nagusietako bat gure agintarien kontzientzia astintzea dela. Zoritxarrez, lan hau nekeza da. Euskal ekonomia testuinguru globalean kokatu eta erakargarriago egiteak konpromiso asko eskatzen baitizkie erakundeei. Zentzu honetan erronka estrategikoak plazaratzeaz gain, Ekai Zenterretik gure garapen ekonomikorako bideratutako arau eta politikez jardungo gara. Ekarpenak egiteko erakundeek hartu beharreko neurriez. Oso beharrezkoa da, gure ustez, behin eta berriz aipatzea estatu mailako arau eta politikak Euskal garapen eredura egokitzea zein garrantzitsua den. Egokitzapen gabezia honek kexatzetik haratago joatera behartu behar gaitu. Egokitzapen arazo hauek argi eta garbi geratu behar dute estatuarekin adostu behar dira modu zehatzean Euskal Autonomia Erkidegoarentzat. Prozesu honen ondorioz, posible litzateke
estatuaren esku dauden zenbait erregulazio eskumen eskualdatzea. Baina horretarako aurretiazko fase batean azterketa, edapen eta iritzi publikoaren mentalizazio bat beharrezkoa litzateke. Politika publikoak komeni den noranzkoan bederatu daitezen, hau da, Euskal Autonomia Erkidegoaren industria aurreratuko eredu bat bultzatu dadin hain zuzen. Enpresa eredu berri baterantz. Eusko Legebiltzarrak onartu dau aurkeztutako mozio bat, enpresa eredu berri baten alde. Mozio hori argi esan behar da, ez dela erabakigarria. Hau da, hor onartu diren kontzeptuak aholkuak dire, gomendioak, eskaerak, baina ez dira benetan enpresen egoera aldatuko modu zuzenean behintzat aldatuko dituzten erabakiak. Txalogarria eta ongietorria dira beti legebiltzarkideen aldetik horrelako jarrerak izatea, enpresa parte hartzaileagoak eta enpresa berrikuntzaren aldetik egiten diren aleginak. Baina hala ere, nik uste dut momentu honetan Euskal Herrian zuhurrago hasi behar gara jokatzen horrelako kontzeptuen aurrean. Ja, urte asko dire, bueltaka gabiltzala parte hartze kontzeptuarekin, partaidetza kontzeptuarekin, bizitzaren arlo diferentetan, baita ere, batez ere, enpresa esparruan, eta hitz egin eta ezer gutxi egiten. Beraz, arrisku oso nabarian gaude jokaera hoien ondorioz, gero eta gehiago, dinamika negatibo baten sartzeko. Dinamika negatibo eta behar bada gure gizartea nekatzeko arriskuan gaude, eta erabiltzen ari garen hitzak eta kontzeptuak horrenbeste buelta emon eta benetako edukinik emon gabe, igual hitzak eta kontzeptu horiek gastatzeko eta desvalorizatzeko. Kontutan hartu behar dugu, herri honetan, ziur aski kooperatibismoaren indarraren ondorioz, partaidetza hitza eta partaidetzaren kontzeptuak indarra dekola eta prestigio dekola, ospeona. Hala ere, prestigio hori oinarri bat izan beharko litzake modu serio baten aztertzeko, zein puntoraino posible dan
partaidetzaren kontzeptu horiek beste enpresa motetan esartzeko, baina etengabe hitz egin kontzeptu horien inguruan. Proposamen serioak benetan egin barik, ez dut uste ona denik, eta ziur asko alderantziz. Alde batetik esan dugunez kontzeptuak gastatzen ari gerelako, eta purka-purka euren prestigioa galarazten, eta bestaditik dinamika horiek apur bat despisterako baliogarriak izan daitezkelako. Hau da, sakonean enpresaren inguruan eta partaidetzaren inguruan eta eragile bakoitzaren eginkizunaren inguruan egon daitezken eztabaidak nolabait desbideratzeko tresnak bihurtu daitezkelako. Oso importantea da herri honetan aztertzea seriotasuna handiz ekonomian eragile bakoitzak duen lekua eta espektatiba faltsuak sortu barik edo sortarazi barik serioski egin behar ditugu proposamenak gauzak aldatzeko aldatu behar diren moduan. Neurri eta erabaki konkretuen bidez eta ez horren beste hitzekin, deklarazioekin eta proposamenekin. Egia da, kontzeptualki, enpresen langileen partaidetza enpresetan kontzeptu ederra dala, baina kontutan hartu behar dugu bai, praktikan Euskal Herrian erabiltzen dinamika hori edo kontzeptu horiek sustatzeko erabiltzen ari garen tresnak eta estrategiak eta politikak oso nik esango nuke ambizio gutxiko estrategiak direla. Kontutan hartzen badugu, benetan arrakastatsuak izan diren politikak Europan zehar, izan dira aldi berean ambiziosoak, adibidez, nahiko argi dago, hori kogestioaren kasuan, Europako hainbat herrialdetan, Alemanian batez ere, baina beste herrialdetan ere, kogestio sistemaren ondorioz, enpresa handien organoetan langileek duten partaidetza sendo eta proporzio handiarekin, enpresa handi askotan zaintza batzordetan langileek duten partaidetza handia 50% bere. Eta partaidetza horiek lortu dire ez hemen egiten ari gen moduan proposamenen bitartez, pizgarri batzuen bitartez, eta denpora pasetan, baizik eta legeen bitartez eta enpresak derrigortzen neurri batzuk hartzeko. Beraz, kontuz ibili behar dugu, argi ibili behar dugu egiten ari garen guztiarekin, eta batez be, hitzak eta errealitatearen arteko proporzioa beti gordetzen. Turismoa, bai ala ez. Turismoaren inguruko eztabaida hau beste zenbait gaiekin gertatzen den modura sinplekeria kontzeptualetan ari da erortzen. Sakontasun falta deigarria gertatzen ari da. Diagnostiko faltak eta alderdikeriak azterketa ekonomiko arrazional bat egitea oztopatzen dute une honetan. Komenigarria ote da turismoa Euskal Herrian. Turismo motaren arabera aztertu behar da galdera hau.
turismo moderatua egokia da landa eremuak mantentzeko eta biztanleria bertan geratzeko. Lanpostuak sortzeko, oso erabilgarria langabezia eta saltuen garaian, eta bar. Eztabaida hau ordea, asko iluntzen da turismoa gainerako sektore ekonomikoen ordezko bezala planteatzen denean edo enplegua sortzeko irtenbide modura. Izan ere, horrelako planteamendu batek ez dauka zentzurik. Garapen ekonomikoaren ikuspegitik ezin da alor ekonomiko oso bat ontzat edo txartzat hartu termino absolutuetan. Giza baliabideak eta naturalak mugatuak dira, eta ondorioz ez da jarduere bat baloratu beste jardueretan zein ondorio eragin dituen aztertu gabe. Euskadiko kasuan, turismoaren aldeko apustu egiteak arriskuak dakartza. Izan ere, sektore honek sortzen duen enplegu mota epe mugatu batekoa da eta kualifikazio oso baxuko lanpostuak dira. Turismoan lan egiten hasten diren gazteak, pixkanaka, sektore produktibotik aldentzeko arriskua dago, bai kualifikazio edo lan esperientzia gabeziagatik. Horregatik, bai Euskal Autonomia Erkidegoan eta baita Katalunian, protestak izan diren tokietan, ere kontuan eduki behar da erregio industrializatuak direla eta bestelako irtenbideak lehenetsi behar dituztela. Garapen industrialik ez duten erregioetan zaila da turismoaren aurkako argudioak babestea. Alor produktiboa, industria zein zerbitzuak eta kualifikatutako profesionalak gehiago dauden lurraldeetan ordea aurkakoa gertatzen da. Turismoak dakartzan hirigintza eta ekologiarekiko kalteak alde batera utzita, azterketa ekonomikoak ondorio garbiak dauzka. Euskal Autonomia Erkidegoa bezalako eremuetan turismoak indarra hartzea positiboa da. Orain arte oso pisu txikia izan baitu. Tentsio politikoak eraginda. Baina pisu hau ekonomian esanguratsua izatea zentzugabekeria bat izango litzateke kualifikazio gabeko lanpostu ezegonkorrak sortzea besterik ez bailuke ekarriko. Gure herritarrak, gure gazteak, lan kualifikatuetan jarduteko ari dira prestatzen, industrian zein zerbitzuetan. Turismoaren promozioa herrialde mailako lehentasun bezala kokatzea, langileen kualifikazioa galtzeko bidea besterik ez da. Oso kaltegarria urteetan bultzaten aritu garen garapen industrialarentzat. Dagoeneko lortu diren turismo kuotak kontuan edukita, ez dirudi turismo kuantitatiboa gehitzen jarraitu beharrik dagoenik. Horren ordez, egokiagoa ikusten dugu maila ekonomiko altuagoko turisten bila jotzea. Era berean, ez dauka zentzurik Espainiak dauzkan turismo tasen bila joatea. Komunikabide batzuk egin ohi duten bezala. Hori egitea gure garapen ereduarekin behin betirako amaitzea izango litzateke eta. Gure politikek kualifikazio altuko lanpostuak sortu behar dituzte industrien zein zerbitzuetan. Gure gazteek turismoa bezalako sektore prekarioetan soilik jarduteko aukera izan ez dezaten. Hori egitea ez da zentzugabekeria bat soilik. Baita benetako atzera pauso bat ere gure garapen sozioekonomikoan.
Euskal Y-koa zer gertatzen da merkantziekin? Azken hilabetetako akordioi esker badirudi Euskal Y-koak behin betiko aurrera pausua izan duela eta finkatuta dagoela nola eta noiz iritsiko den abiadura handiko trena Euskal hiriburuetara. Puntu honetara iritsita, argi esan behar da faktore bat badela trena egonkortzea erdietsi duena. Merkantzietara bideratutako trena izatea. Inguruko komunikabideek ez dute ordea trenaren izaera hau asko lantzen. Merkantzien trena izatea da hain zuzen horrenbesteko aurrekontua justifikatzen duen arrazoia. Horrela izango ez balitz, ez litzateke justifikatua egongo horrelako kopuru handiak bideratzea proiektu honetara. Hori dela eta, Eusko Jaurlaritzak askotan azpimarratu izan du trenaren izaera hau. Euskal enpresa sarearen lehiakortasuna handitzeko estrategikoa den obra bat bezala ulertu izan baita AHT hasieratik. Gainera, egia da, Euskal industriak abiadura handiko trena baliatu dezakeela lehiakortasuna handitzeko. Eta egia da, lotura egoki batzuk lehiakortasuna handitzen lagunduko liekela Euskal enpresei. Honen harira, harrigarria da, zer nola ari diren komunikabideak beharrau helarazten. Izan ere, ez baitute Burgos eta Hendaiarekin merkantzientzako lotura egiteak duen garrantzia azpimarratzen. Azpimarratu behar da ordea, lotura hauek ezinbestekoak direla trenaren eraginkortasun ekonomikoa lortzeko. Finean, abiadura handia eta merkantzien garraioa bermatzeko ezinbesteko elementua da. Gasteiztik Madrilera bitartekoa eta Hendaiatik Parisera arteko loturak ezinbestekoak dira merkantzien garraioa posible izan dadin, eta Euskal Y-koak zentzua eduki dezan. Lotura hauek ez badira merkantzia garraiatzeko modukoak, inbertsioak ez du zentzurik edukiko. Horretaz gain, Espainiako gobernutik ez dator ardatz atlantiarraren aldeko apusturik. Alferrikakoa izango da Eusko Jaurlaritza AHT-aren alde egiten ari den apustua. Finean, barne egitura ona edukiagatik, tren honen eraginkortasuna zalantzan geratzen da kanporako konexiorik gabe. Egiari zor, Europako proiektu handiek ez diete erantzunik ematen arazo honi, eta ez da marko kontzeptual egoki bat markatzen ere. Abiadura handiko lineak eta merkantzien trenbide bidezko korridoreak argiak dira Europa mailan. Abiadura handiko linea hauetako asko ez daude merkantziei lotuta, baina Euskal Autonomia Erkidegoan bi tren ereduak uztartzearen aldeko apustua egin da. Beraz, gu gara bi tren eredu horien bateragarritasuna benetakoa eta eraginkorra izan dadin interesa dugunak. Dena den, kontuan eduki behar da, horretarako Frantziak eta Espainiak egiten duten ahalegina ere garrantzitsua izango dela. Beharrezkoa da beraz, egiten den trena Euskal enpresak nazioarteko trenbide sare azkarrera lotuko dituen azpiegitura izatea. Eta horretarako, Hendaiatik iparralderako eta Gasteiztik hegoalderako erabakietan ere presioa egin behar da Euskal Y-koak bere helburu estrategikoak bete ditzan.
Santander bankuarei buruzko hainbat txosten azaltu da azken aste hauetan, eta horietako batzuk ez oso baikorrak. Baten batek eta garrantzi handikoa dela, Frantziako nazioarteko aholkularitza batena konkretuki, zalantzetan jartzen dauela Banco de Santanderren gaitasuna aurrera jarraitzeko kapital ampliazio oso adierazgarri baten gauzatu barik, eta argi esanez zailtasunak ikiko dituela Santander bankuak Europan eskatzen diren, solventziaren aldetik eskatzen diren baldintzak bete ahal izateko. Ez da guztiz harrigarriak albiste hau. Ekai Zenterren aspaldi esan duen moduan, kontutan hartu behar dugu, Espainiaren sistema finanziero oro har aztertuta, naiz eta komunikabideen aldetik etengabe krisialdian zehar azpimarratu behin eta berriz aurrizkikutzen egoera negatiboa, guk beti izan dugu Espainiaren sistema finanzieroaren benetako arazoa banku handien arazoa zala. Oro har banko handien arazoa banka komerzialean barik batez ere Espainiatik kanpo egindako inbertsioetan egon da, eta batez be inbertsio espekulatiboetan. Oso gauza jakina izan da, banku horiek egin dituzten, hemendik kanpo egin dituzten inbertsioen arriskuak, eta baita ere banku horiek, oro har mendebaldeko banku handiek bezala, jarraitu ahal izan dabe, batez ere gobernuen laguntzei esker, eta 2012tik aurrera batez ere politika monetarioari esker, diru politikari esker, eta zehazki banku zentralek emandako laguntzei esker. Banku zentralek jarraitu daben politika edatzailea, hori ez dugu inoiz ahaztu behar, neurri batean, ekonomia berpizteko helburua bazuen ere, beste neurri batean, praktikan 40an, 50an, egon da bideratuta banku handiei laguntzak ematera, eta banku handiei etengabe likidizia ematera. Hori gauza nabaria, helburu oso argi bat izan da, azken urte hauetan, ez dugu ahaztu behar, hain zuzen, politika monetario datzaile horiek martxan jartzen direla, justo bankuen gobernuen, bankuen aldeko erreskateak amaitzen direnean, alde batetik, zorpetze publikoaren ondorioz, gobernuen finantzak agortuta zeudelako, bestaletik neurri horiek zuten koste politikoengatik. Orduan, modu izkutuan, erreskatu horiek amaitu ziren, baina modu izkutuan hasi izan bestaldetik politika edatzaile horien bitartez, diru kopuru ikarragarriak hasi ziren bideratzen banku handien eskuetara. Gauza jakina da, politika edatzaile horiek agortzen ari direla bebai, eta agorketa horren ondorioz, beldur guztiak pizten ari dira berriro banku handi hoien egoeraren inguruan, banku handi hoien solventziaren inguruan. Beraz, azken aste hauetan, Banco Santander, bankoaren inguruan agertu diren albisteak bezala, ez dugu baztertu behar, hemendik aurrera hurrengo hilabetetan, gero eta albiste gehiago, gero eta aipamen gehiago, eta agertzia ez bakarrik Santander bankuaren inguruan, baizik eta Europako eta Estatu Batuetako banku handi batzuen inguruan.
Iran bidelagun estrategikoa. 2016an Irani nazioarteko zigorrak kendu izanak itxaropen komertzial handiak sortu ditu euskal enpresetan. Eta egiari zor, Iran eta Euskal Autonomia Erkidegoaren arteko harremanak sendotzeak aukera handiak sortu ditzake. Ekialde ertaineko herrialde gatazkatsu askorekin gertatzen den legez, zalantza asko sortzen dituen herrialdea da. Are gehiago, kasu honetan, zigorren etetea Amerikako Estatu Batuetako administrazio berriaren ezegonkortasunak sortua dela dirudienean. Urduritasun hau eta honen ondorioz hartu diren erabakiak hegemoniaren galerarekin eta elite finantziarioen urduritasunarekin zuzenean lotuta daude. Testuinguru honetan, harreman komertzialaren sendotzea gauzatzea egingo da. Euskal enpresek harreman honetan duten interesa ere nabaria da. Iranek apustu estrategiko bat egin zuelako petroliotik bizi beharrean egitura industrial indartsu bat eratzeko. Nazioarteko zigorrak edukiarren garatzeko gauza izan dena. Iranen kasuan, 80 milioiko biztanleriarekin eta formakuntza on batekin aurrerapen ekonomikoa oso bideratuta dukala bere zorpetze mailak erakusten duen potentziala. Estatu Batuek duten kanpo zorra barne produktu gordinaren 87%koa da, Alemaniak 158koa, Frantziak 213koa, Italiak 126, Espainiak 176koa eta Iranek 102koa. Euskal erakundeak jakitun dira Iranen portzentai honi buruz eta ahalegin bereziak egiten dituzte herrialdea promozionatzeko. Une horretan, Iran 42. postuan dago Euskal Autonomia Erkidegoarekin harreman komertzialak dituzten herrialdeen artean. Aurreikuspenik baikorrenak datozen urteetan, 5. edo 6. herrialde bezala kokatu daitekela diote. Momentuz, harreman hauek enpresa gutxi batzuk soilik dituzte. Hori dela eta Iranen potentziala handia da oraindik. Une honetan, honako sektorek dute potentzial hori. Automobilgintzarako, osagaiek, ekipo ondasune eta lehengaiek. Garapena eta berrikuntza, barne produktu gordina eta gaitasun produktiboa. Barne produktu gordinak hazkunde ekonomikoaren bilakaera neurtzeko mekanismo modura askotan zalantzan jarri den arren, ez du azterketa ekonomikoetan betidanik izan duen pisua galdu. Barne produktu gordinaren protagonismo hau ikuspuntu askotatik izan da zalantzan jarria. Horregatik, aukera ezberdin ugari planteatu izan dira. Per capita barne produktu gordinaren bilakaera, barne produktu gordinaren hazkunderako bitartekoak eta zorpetze publiko eta pribatuaren maila, barne produktu gordina zertara bideratzen den eta hiritarren artean egiten den banaketa zuzena ote den. Nolanahi ere, oraingo honetan gure helburua kontzeptu hauetatik haratago joatea da. Ekonomiaz kanpoko aldaietan erortzeko arriskua onartuta,
politika ekonomikoak barne produktu gordinaren hazkundera bideratu beharrean ekoizpen gaitasunera bideratzea beharrezkoa izan daitekeela azpimarratu nahi genuke. Ekaizenterretik proposatzen duguna beraz, barne produktu gordinaz gain, ekoizpen ahalmena neurtzea ere litzateke. Izan ere, aldagai honek eragin handiagoa du hiritarren ongizatean. Hiritarren ekoizpen ahalmen guztia ez du barne produktu gordinak neurtzen. Kontzeptuaren desberdintasuna zera da. Hiritarrek ez dutela beren ekoizpen gaitasun guztia barne produktu gordinera bideratzen. Langabezia, azpienplegua edo etxeko lana izango lirateke horren arrazoiak. Gaitasun produktiboa erabiltzen dugu eta ez produktibitatea arrazoi jakinengatik. Alde batetik, produktibitatea lortutako produktibitatea neurtzeko erabiltzen da. Bien bitartean, gaitasun produktiboa kontzeptualagoa da. Bestetik berriz, produktibitatea beste zentzu batean erabiltzen delako enpresa mailan langileek zenbat baliabide sortzen dituzten neurtzeko alegia. Honen bestez, gaitasun produktiboa neurtzeko, orduko sortutako barne produktu gordina izango litzateke neurgailu kuantitatiborik gertukoena. Berez, ez da gauza bera sortzeko gauza garen balioa eta benetan sortutakoa. Horregatik, irudi lezake bigarrena erabiltzea egokiagoa dela gerturatze kuantitatibo bat egiterakoan. Egindako lan ordu bakoitzeko sortutako barne produktu gordinak herrialde baten aberastasuna sortzeko gaitasuna neurtuko luke. Gaitasun horietako asko ez ditu neurtzen barne produktu gordinak. Herritarrek aisialdira bideratzen baitute denbora produktibitatea handitzen denean. Per capita barne produktu gordina hasi liteke edo bere horretan mantendu eta gaitasuna handitzen aritu. Baina gertaliteke hau ez nabaritzea langileek ez dutelako ahalegin hori lanera bideratzen. Kasu hauetan, herrialdearen aberastasuna handitu egiten da, naiz eta ez nabaritu barne produktu gordina edo per capita barne produktu gordinean. Kontzeptualki, pertsonen gaitasun produktiboa neurtzea zaratago goaz. Pertsona bakoitzaren balioa sortzeko gaitasuna neurtuko genuke. Horrela, aldagai hau bultzatzeko balioaren sorkuntza baloratu behar da. Eta hezkuntza ekipamendu teknologikoa, azpiegiturak eta bezalako neurriekin hobetu. Gainera, norberaren ahalegina kontuan hartu beharko litzateke. Saiatuko gara euskal ekonomia neurtzerakoan kontzeptu hauek erabiltzen. Bueno, hause izan da dana gaurkoz. Hemendik aurrera, esan dugun moduan, larun batero, goizeko 10:00-etatik 12:00-etara, gurekin egoteko aukera edukiko duzue, ekonomiari buruz, Euskal Herriko sozioekonomiari buruz, berbetan, eta hainbat gai azaltzen eta komentatzen. Beste barik, ondo ibili aste honetan eta datorren larun batean ez ahaztu berriro ere egongo garela, goizeko 10:00-etan eta webgune honetan sartzea bide errazena izango dalakoan. vbikoitza, ekaijournal.info, ekaijournal.info. Eskerrik asko danoi eta hurrengo astera arte.